Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon guztioi, Gartxot, mai, arratsaldeon. Arratsaldeon, Inigo. Arratsaldeon, bai. Arratsaldeon, entzun hau. Urtarrilak 13 ostirala, urteak ikusia zaitu dala. Aspaldi hontan ez dizut idatzi, baina behin ere zaitut nik antzi. Ostras, izatzea, denboran bidaiatu du pixkate, baina abesti ederra. Gaurko saio asteko urtarriak, 13, ostiralak 7 gutuna nola ez abestia, 2003an argitaratu zen bidean bilduman. Ei, 2013an argitaratua. Hoi bai. 2003an. Hori da. Hoi bai misterioa. Misterio zergatik? A ber, urtarriaren 13 ez da urtero ostirala izaten, ez? Azkenak errepasatzen baitugu, 2017an aurkituko dugu ostiral bat, baita 2012an, eta 2006an, eta aurrekoa 1985an. Beraz, 2003an argitaratu zen Kenzazpiren abestia, 1985an oinarritzen da gutxienez. A ber. Ostras, mai, hori bai misterioa. Eta gainera, okeraz badago, Kenzazpi taldea 1986an sortu zen. Orduan, agian abestia idatzita zegoen taldea sortu baino lehen, ezta? Hoixe. A ber, bikote, eta jakin daiteke zergatik estiratzen dituzuen hainbeste datak eta zenbakiak horrelako misterioak aurkitzeko? Zergatik estiratzen ditugu, Inigo? Gaur txiklearen nazioarteko eguna delako! People are strange when you're a stranger. Faces look ugly when you're alone. Women seem wicked when you're unwanted. Streets are uneven when you're down, when you're strange. Faces come out of the rain. Badakizue txikle arrastorik zaharrena Suedian topatu zutela, duela urte batzuk, hain zuzen ere, urki erretxina zati bada, 9.000 urte ditu, eta harri aroko gizaki baten hortza ginen marka dauzka, ojo. Eta txikle hitza nahuatlen txikli hitzetik datorrela, hauarekin murtsikatzea esan nahi du hitzonek nahuatlen. Beno, nik ezin dut urrengo efemeridea gehiago estiratu. Aipatu egin behar dut. Zer? Gaur ere tamalez edo ez dakit, baina gaur ere depresioaren aurkako mundu eguna dela. Esan bezala urriaren 13an depresioaren aurkako munduko eguna ospatzen da. Munduan 300 milioi pertsona baino gehiagori eragiten dien nahasmendu emozionala da depresioa, eta mundu mailako hilkortasun tasetan eragin nabarmena du tamalez. Saldu nahi diguten bizitza idiliko hori zeinen gogorra den, Zenbat dabiltzan eta gabiltzan korrontaren kontra borrokatzen. Bai, eta ez dakit kasualidadea izango ote den, baina gaurko eguna errepasatzen ari nintzela, beste modu batean, baina, korrontearen kontra ere ibili diren pertsonaia batzuk aurkitu ditut efemeriden kaxan. Egia, adibidez 1810an jaio zen Ernestin Rose idazle eta sufragista, haren esaldi esanguratsu bat izan zen hurrengo hau. Gertaera interesgarria eta frogagarria da, haur guztiak ateoak direla, eta erlijio bat irakasten ez bazaie, hala izaten jarraituko dutela. Bere bidetik ere ibili zen Freddy Artiles titiritero kubatarra. Gaurko egunez jaio zen 1956an Santa Claran ostera, txotxongillo munduko erreferente bilakatuko zena.
You say that you care if you say you love me madly. I'd gladly be there like a puppet on a string. Korrontearen kontra ere ibili zen Sorne Untzueta, 2005ean zendutako idazle eta irakaslea. Utarsuz ez izen ez ezaguna poesia idatzi zuen batipat. Eta elementu guztien aurkare, 1874 urtean hil zen Stephen Foster musikari estatubatuarra. Besteak beste, O Susana abesti puskaren sortzailea. I come from Alabama with my banjo on my knee. As I grind to Louisiana, my true love for to see. Oh, it rains so hard that day I left. The Al Johnson payasoaren bertsioa zen entzun berri dugun hau. Eta ojo, balzenekiten Stephen Foster txikia zenean bere idolo handiena beste payaso bat zela. Dan Rice. Payasoak beti payasoz inguratuta, ezta? Inigo? Bai, bueno, korrontearen kontra, bai, baina, bueno, hau bezen payasoa, baina aski ezaguna, bai, ez dakit idazle ezagunenetarikoa ez ote den. Egun honetan hiltzen James Joyce idazle handia, 1941 bidean besteak beste, Ulises eta Dublindarrak bezalako klasikoak utzi zituen. A girl run the streets at night, dirty old town. Dublin Darrak esan duzu Dublin Darrak, ziur nago gaurko saioan Irlanda berriro aipatuko dugula. Izan ere, Maider Altzelai eta Depotez taldeko igortzala gurekin izango ditugu. Maialen Teia biderekin ere hitz egingo dugu eta berak galdera potolo bat botako digu. Noiz egongo da prest emakume bat orkesta bat zuzentzeko? Badena prest baldin badago hasteko moduan gara, gainera gero Gartxotek egin behar digu alako hausnarketa, futbol derbia eta honen inguruko proposamen kultural eta analisi sozialaren bueltortan. Adi, korrontearen kontra nabigatzeko prest? Misterio guztiak murtsikatzeko prest? Pegatu zure txiklea mai azpian eta zatoz gurekin. Arratsaldean gutun irakurleo, urtarriak 13 ditu gaur eta ostirala da bai, urtarriak 13 ostirala. Ongi etorri bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin Jaun Andreok laugarren motorrean doa oraintxe fiordotako turraren 3. etapan 17 kilometroen mugan marrarako eta bate egingo dugu laugarren motoarekin. Mai Gorostiaga Pozo, arratsaldeon! Arratsaldeon ekipo gogoratu gaurko egunean jaio zen Marko Pantani txirrindulari handia! Arratsaldeon! Hil pirataren urte muga gaurko egunez eta guk beste pirata bat aurkeztu behar dizuegu. Ulrich. Jo, guoso gaiztua ginen, baino Rostokeko lodia deitzen genion nere kuadrian. Ulrich horri. Bai. Niko batzen naiz, ematezun, nola zan, Maiota o ekipazioa... Telekom. Bai, baino arroxa, bai. Hori goratzen dira zer dan memoria. Urte betean, Bianchi taldearekin korritu zen olako urdin turkesa batekin. Bueno, ni turmalatea ez tejuna, hemen zuekin eixeita... Gartxotun zaileton, arratsaldeon! Aupa, familia! Izketan ari zaizuena Uinigo Asensio Ilurbide gaur bigarren kafeak 509 du, arratsaldeak 4:04 oraintxe, 4:15 minutu, urtarriak 13, ostirala gu 3, Laister 5 izategotan, eta goreti hori jamitxelenan iskutuan daukagu, baina igual gero zora kontatzera turnai badua datorrela, Arratsaldeon guztioi, ongi etorri, bigarren kafera.
Ba, noski gaur urtarrilek 13 ditu ostirala da eta guk maite dutekin abiatuko dugu saioa. Ostirala delako, urtarrilek 13 delako, ez. Egunero egiten dugulako, Mai Gorostiaga zein da zure maite duta? Ba, justo abesti honekin lotuta, nik eskatu dalako, karo. Bakizuen nork abesten duna abestia. Johnny Rotten, bakizu ez taldekoa zan Johnny Rotten. Bai, nola zan... The Sex Pistols, tío, The Sex Pistols. Entzuten badegu balada hau, seguro, gure buruan ez dugu irudikatzen Sex Pistols, ez? Badirudi Johnny Rotten Eurovisionen parte hartu nahi du Irlandarekin, eta aurkeztu du abesti hau Eurovision parte hartzeko. Beraz, maite dut Sex Pistols, eta ez dakit, abestia behin baino gehiago entzuten badezu da, abesti horiek juten dira sartzen, nahi Phil Collins pixkat etortzen zai burura entzuten dudanean, baino ez dakit, behin eta berriro entzuten badezu, gelditzen zaizu hor giltzatuta, eta agian Sex Pistols taldekoren bat irabazten du Eurovision, imaginatzen. Ja, mundu aldrebestu da guztiz. Ba, maite dut Johnny Rotten, maite dut Sex Pistols. No need to cry in pain. You are loved again. Why? You and me. Gartxotun zain letona, zina zure maite duta? Ba, nik beste behin teknologiarekin lotutako, edo ez teknologiarekin lotutako maite dut bat ekarri nahi dizuet. Izan ere gaur egun, gaina bain, inteligentzia artifizialaren gorakadarekin ikusi ditut orain, bastakit, famosuen ahotsak erreproduzitzen dituzten inteligentziak, akorden segidak nahieran sortzen dizkizuen inteligentziak, baino, nik maite dut teknologia oraindik iritsi da ez ezagunak zitzaizkigu mu askotara, baino ez da iritsi oraindik, ez dakit, kableak desnasteko teknologia bat. Ez da iritsi Worden nahi gabe zazpilerro maiuskulaz idatzi eta botoi bat hori minuskulatuko izuna, edo iritsi da eta ni ez naiz ohartu. Ojo, hori existitzen da espaldi. Ba, ojo, banekin nolako zerbait pasako zala. Orduan, maite dut are gehiago ni hortaz ez enteratu izana. Hau da, maite dut ere askotan berrikuntzetara... Ez dakit, ordu erdi beranduko iristea, edo 7 urte. Baino, ulertzen didazue, beste mila adibide honetzke, entzuleak pentsa ezala, baino, gustatzen zaizkit, teknologiak oraindik harrapatu ez dituen zirrikitu txiki horiek naiz, asko ez diren. Meta maite duta. Hori da. Ba, jake Sex Pistols eta Eurovision aipatu duzun, atzo, ez dakit zergatik, pasanuen afaria, bilagunekin, Eurovisioneko hitak, kantutzarrak errepasatzen. Eta tartean Olsen Brothersen hau. Gartxot, gubiok, garaiantzekokoa gara, nik parrandan Fly on the Wings of Love, bersio teknoa, zenbaten, Wings of Love, fly baby fly. Ba, hau dena mendik abiatu zen. Guazen. Fly on the wings of love. Fly baby fly. Ojo, harmonia hoi. Reaching the stars above. Touching the sky. Kanitxo txongio bat Freddy Artilesi gogoratzeko. Ba, maite ditut horrelako ariketan nostalgikoak, atzo, bueno, badakit zergatik baina ezin dut kontatu, aritu ginen hor Eurovisioneko kantuetan repasatzen, eta sorpresa asko eraman nitun, ze besti batzuk barneratu dituzu urtetan modu batera, eta bapatean konponketei arregloi begira, hemen orkestra sinfonikoa dago, eta ez beste zer, eta hemen Julio Iglesias gaztetxo zegoen, eta bolaren bersio guapoa Gypsy Kingsek egin zuten azan, eta holako gauzak, eta oso ondo pasa genuen. Eta izulitzen batzutan ere, adosen eri pasa zaite zentzura, baina zentzutxarrean ere pasa izan zaite, hau da, mito asko erori zaizkit, ezagutz ez duen informazio sorta bat iritsi zaenan, eta igualzuk originaltzat barneratuta zeneukan zerbait, ez dakit, zure lengusuak ez, baina beste norbaitek intzula ohartzen hori, irutzen zait bi aldeko zea dukala, baina kasu honetan nik ere ez nuen ezagutzen, eta eskerik asko nigo gaur festan eta horrez, salan dantzen goetu Fly on the Wings of Love-ekin.
2000 urtean Danimarkan izan zen, eta, bueno, esango nuke bertakoak dira, Olsen Brothersak daniarrak direla, eta, bai, hor, beltzez jantzita goiti bera, hola, pixkate, ja, 60 pikurtetan murgildutako bi gizon, gitarra espainolak hartuta, gitarra klasikoak hartuta eskutan, eta ez da oso Eurovisiboa asunto, baina, bida. Hor badago, pixkat, autotuning efekto bat ahotxean, Oso arraro sonatzen dute, Bai, egia esan bai. Bueno, harmonia kontu, ez da egiten zela gitarra. Erra. Nei berriro ere Phil Collins etortzen zaigu. Bueno, badoke puntu bat Phil Collins. Baina mai, leno, bigarren aldiz aipatuzako, hori gauza hon bada, Gauza hon bada, Phil Collins. Bateria batek patroi bat osatzen dunean, timbaletan tuku, taka, tuku, ja Phil Collins etortzen zaizu. Hortxea jatorria Genesisa. Aizue, saioa abiatzeko gure lehenengo bigonbiatuak gurekin ditugu eta segituan izango gara eurekin, baina badakigulako musika tresna bat hemen daukagula eta nik zalantza daukat teknikoki zerbait egin behar dugun, eta ez hori bakarrik. Badako dagulako kantutzar batzuekin elkarbanatu nahi duguna, ura jarriko dizuegu lehenago. Sara Azurzaren single berria, bere album berriaren bigarren aurrerapen kantu argitaratu du gaur, diskoari izena ematen dion abestia hain zuzen. Hemen berriro. Eta Sararen bidea ezagutzen dugunok, harrapa dezakegu, nondi datorren hemen berriro hau. Ez da, dantzagarria, pop eta elektronika giroan murgiltzen dena, eta, bueno, Zea Maiz eta Bulego bezalako euskal artistekin aurretik egindako lanengatik ere, ezaguna den Barbara Fernandezek zuzendutako bideoklip eta guzti dator. Madrildarrak bere taldearekin batera, bi pertsonen arteko maitasunaren lehen urrats, lotxatiak eta fasionetan agertu diren beldurrak itzel transmititzea lortu du eta bideoklipa streamingiz jarraitzen gaituzuen ontzako, kantua, bideokliparekin batera, uine arrunten bidez jarraitzen gaituzuen ontzako. Sara Azurzaren hemen berriro. Hortzi mugarantz astiro
Hortxe entzun berri duzu ez, Sara Azurzaren single berria. Hemen berriro, eta gu berriro ere aurrera egiteko preste bagara, bigarren kafean zareten naiz, irratian. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ze epikoa, Sartu zait diafragma. Beste nura baitera jonez, eta hemen damba! Birika bat erama. Ba, urtarriak 13 ostirala gaur, eta urtarriak 13arekin gonbidatu berezi bidozkagu gurekin. Batak buelta batzuk egin ditu dagoeneko bigarren kafera, ez dakit kafea gustoko ote duen, edo gustora egoten duten den hemen gure laborategian. Gu, segurenik. Segurenik gu. Majoa bagia, paiazuak bai, baina majoak pixkate bai. Bai. Beste nizun, hau txurratuarekin, baina aldegin zenuenetik beti. Maider Altzelai, arratsaldeon, eta ongi etorri bigarren kafera. Atzaldeon, eskerrik asko. Eta ni horintxe konturatu naiz, mikrofonoa tiriki behar dugula. Sendatuko naizuta. Lekzio asko ikasten da minaren eskolan. Alegina egingo dut berriz kantatzeko lan. Sol maiorrean abesten izun hau txurratua. Gartxot izan dezuna, nahiago zenula teknologia batzutan ez deskubritzea, ezta? Bueno, bani gure bigarren gonbidatuaren mikrofona iritzeko iPada behar nuen. iPada urruti zegoen, baina iritsi da, eta iPada bateria gabe zegoen. Baina, konpondu dugula. Ziur bat zenuela hor, bigarren, laugarren eta seigarren. Igor Sala, arratsaldeon. Arratsaldeon denoi. Hola bai, hola ja biak aurkeztuta. Bueno, guk Igorri ongitorri emango diogu, lehenengoz izango delako gurekin, baina esango nuke Igor eta Maider badabiltzala gehiago ongitorria baino agurrean, eta ez dakit hor ze girotan sentitzen diren, ze badago hor, pixkate agur esatetik zuen egun hauetan, ez da? Bale, ulertzen dut, gaur bukatzen dalako, heldu da kontua ekimena, eta zuekin isten dala ekimen hori, 7 saio izan dira, hemen izan ziren, Mireia Delgado, Maider Altzelai bere garaian, gaur bukatzea, heldu da kontua ekimena, Maider, zemuz junda, esperientzia? Bai, gaur bukatzen da, bai, baina orain arte behintzat oso gustora, oso ondo, oso harrera ona eduki dau, joan garen lekuetan, eta espero hemen ez bukatzea, espero hemenik aurrera ere jarraitzea, saio honek bere bidea iten, así que... Goratzeko pixka bat audientziari, hori, heldu da kontua, helduentzako ipuin kontalaritzan zirkuitoa sortu berria dela, aurtengo irabazleak izan dira Mireia Delgado eta Maider Altzelai, eta, 7 herrietatik pasa dira, Oñati, Arrasate, Barrundia, Iruraizgauna, Berrobi, Tolosa, eta gaur Zizurkilen bukatuko dute, hemen kemen,
ikuskizunarekin. Beraz, beste tur bat hasteko presto ordun, ez? Bai, eta gogotsu, bai. Bai, gainera ikuskizun guztitan izan da, saio bukaeran edo forotxo bezala, ez? Galdera batzuk egiten, pixkat ezagutzeko gehiago artistei, eta oso gotxuak izan dira. Bai, egisa esan bai, gertatu da ere jendea batzuetan gelditzia, ez dakila zer galdetu. Nik uste hori ipuin saioa nahiko intimo eta hola da, dia historio batzuk, azkenean mugitzen dizutela emozioak eta ere bai, ez? Orduan, bukaeran, galdetzerakoan, adibidez, ni arrasaten sentsazio hori eukin hauen, galdetzerakoan zer modu, zer nahi dezu, zerbait esan, ondion jendia zegoen, emozio horrek gestionatzen moduan, ez? Eta gero esan zidatelako, ez? Igual, 10 minutu geroago, betorri zitzaizkian pila bat galdera, ez? Baina momentuan hork, baina, bai, beste leku batzutan, bai, egon da, eta oso gustora. Nik, beso altxatzaren nintzen, turnoa eskatzen. Oso tipo edukatu da. Bai, eskolako ohitura bada, eta bazpare. Justo orain txaipatu ezuna, lehenguan lagun batekin nintzen nuen, eta askotan nola behar dugun gauzak prozesatzeko tarte bat, niri pelikulekin asko pasatzen zaitere bai, ematen du beti dana ulertu behar degula. Zertzan hori, zertzan baso hori edo lasasiru, eta zea, eta askotan gainea sentimenduak eta gauza sakonagoen inguran dauden liburu, musika edo pelikula, antzeslan edo dena delakoak ipuin kontalari batzutan mezu horiek guregan erratu bat iraun behar dute guk hausnarketa egiteko, ondorioak ateratzeko, eta lehenkoan justo lagun batekin hortaz hitz egin nuen, ez zote gauden askotan ere, erantzun bat berehala jasotzeko ohitura horretan, eta batzutan impacto emozionala duten gauzak behar dute atxalde bat, 2 ordu, 10 minutu, urteak, eta hori ere ederra da, ez? Sugeritzea beti, eta ez dena argi esatea. Hausnarketa bezala, lehenkoan norbaitek hori komentatu zelako, eta horrein esan dezunean esan dut. Nire ados nago horrekin, eta gero adibidez beste leku batzutan bai gertatu izan da, gero hor mugitu da hori, norbait etortzea zuregana komentatzera. Eta eskertu du gainera hori, ez? Aukera hori izatea ere. Eta ondorioari eman zaioke forma bat, eman diezaioke beste jendearekin, baino norberak bere prozesua duela ere, sentimendu horiek kudatzeko eta interesari. Hola da. Bueno, eta justo gaur sarreran aipatu dugu, James Joyce gaur bezalako eguna jaiozela, Dubliners, jungara pixkat Dublinea, jungara pixkat Irlandara, eta aipatu deu nola doala gaur, seguro Irlanda hitza berriro agertuko zela programan, porque, maidral zela, eta hemen kemen ikuskizunaren tiratzen, berarekin dijoa Igor Sala gure musikaria, eta ze ustekabea eta goindala egun batzuk 10 urte bete ditu Depotes taldeak, Depotes ja mitiko taldea bihurtu den, eta hemen daukagu Igor Sala Depotesen. Zigor lasai, akorde hartu hartzen esango izugu. Ikuste zaitut hor nerviosa, akorde hartu ez badatu ez lasai. Denbora daukagu, presarik ez, zuek ere hartu duzu zuen denbora 10 urteetan gauzak egiteko, eta guk denbora daukagu 10 urte horiei begira jartzeko, eta lehenengo galdero askotan egingo zizuen, 10 urte bete dira, abenduaren 25 batean, eta urte mugak berak esaten, friki hauek abenduaren 25 batean hasi ziren lehenengo kontzertu eskintzen. Hola suertatu zen, ez? Hasi ziren bai Jul Bolinaga eta nire naia eta beste ematzu jotzen, eta ensaiatzen hasi ginen Depotesen abestiek, eta, suertatu zen abenduaren 25ean taberna txiki batean egitea, eta, Kriston Salaparta sortu zen, ez? Jendea kalea haino, eta, Ez otezan izango, lenguan aurrekoan ere komentatu genuen Inigo, gauetan eta parranda giroan zenbat talde sortu direnez Euskal Herrian ere bai, eta hemen ez dakit susmagarri erutzen zain niri 25ean taldea sortu izan hor, aurreko eguneko parranda kontutan hartuta, baina ez dut inoiz inor atzakin seinalatuko. Ez die bat ere pegatzen, pentsa, euren burua aurkezten dute, ezkara honenak ez da formalenak. Aldrebesak, mozkorrak, lotxabakoenak, eta zu ere show honen parte zara. Akaso parranda tartean sortutako talde izango da, ez? Bai, pixka bat, bai, gaina pintxopotea hortik egazitzen, da, pintxopote egunen baten sortu bat zen. 25ean berez lehenengo kontzertua izan zen. Zaitik aukeratu gendun fetxa hori, sin más, gabonak pixkat bolta bat emateko, eta 25ean oain dela 10 urte etzen ia ez erregoten. Eta esan dut, atxaldean kontzertu bat egingo dugu, lo que pasa que, kontzertu hori egia ezan oso
oso politxe izan zen, eta jende gainezka. Harritzen, ez da egitez, harritzen askotan horrelako parrana musikatu antolatzen duzunean, horrelako zeata, baino 10 urte irauten. Lehenengo momentutik uste dut burutik ez zala ez da pasatzen, ez? 10 urte barrun hemen jarraituko garela. Baina 10 urte pasata iritsia momentua esateko ostras egin duguna, zebilbide izan dela? Bueno, egia esan, beste taldekideak ez da gehin, nik pentsatzen dena da aurrea jarraitzea, eta atzera ez dut asko behiatzen. Hasi ginean, ez genekien urte bat, 2, 5, edo maia, bizkanaka gauzak irtetzen jundia, eta, 10 helduko, eta beste 10. Zuen diskuen izenburuek ere zerbait adierazten dute, ez, bideoni buruz, 2018an, esan duten denborarekin, lehenengo kontzertu hartatik, lehenengo lan diskografikora 6 urte pasazirelako, 2018an iritsi zen, ametsak dira egi erabat bete aurretik. Eta hor ere, badago ez zuen bidearen zerbait, azkenean hasi zen modura, eta bapatean taldea eraldatzen joan zen pixkanaka, beste bai musikalki, eta igual espero dezenutenaren inguruan ere, beste espektatiba batzuekin, sendotu edo indartuta, ez? Bai, azkenean gu talde hori montatu zenean, azkenean Depo-esen edo musika irlandarren bertsioak egitea, jendea baldin bai joa errexea da. Errexea da urte batzuk olaibiltzea, baina urte batzuk pasata ez da gendun, gureak diren gauzak ere sortu eta ekoiztu behar ditugu. Eta orduan, hor 2018an etorri zen diska hori, influentzia horretatik, eta, diska horretarako nahi genuen euskeraz egitea, inglesez sartu genuen abesteen batzuk, eta, emaitza positiboa izan zen. Eta handik 3 urtetara iritsi zen damurik ez bihotza aske. Baduzuet damurik, badago zerbait zuen bidean pentsatuko zenuken orain, hau lehenago egin bagenu, edo beste modu batera, edo eta ez bihotza aske bizi izan zarete. Baina ez zintzea damutu, porque eginda dago, ja. Indazio. Claro. Hortxe Depotesen kantuak entzuten ari gara, eta, Maider Alzelaire Igor Sala hemen, ez da egitorrelako jendearentzat izango da, eta nondik ez, nahasketa hau, nondik sortzen da, bai, ahozkotasunaren eta Depotes taldeko akordeonistaren arteko nahasketa hau, Maider nondik sortzen da, ba? Horbildu mikrora beldurri gara. Bai. Zu akordatzen zea. Hau ere ordutxe egiten gertatu da orduan hartxot. Baino ez da mutzen. Ni Igor esautu nauen ipuinekin, badago arrasaten Vanessa González, beste kontalari bat, elkarrekin 3 gauzak egite ditugu, eta beraiek basebiltzaten, beraien artean gauzak egiten ere, momentu hartan, eta hola izagutu nauen, bera musikaria eta ipuinei musika ipintzen. Eta handi, sortu ziren aurrentzako proiektu batzutan, Kontukabi proiektua sortu zen, Kontukabi, Vanessa González, Igor Sala eta ni neu gara. Eta gero sortu ziren gauzak elkarrekin. Proposatu nion egiteko aurrentzako saioren bat, gero sortu zen hemen kemen ere musikatu izatea guren hauen, eta berari esan nutzen, eta hola, mendik aurrera, sortzen dana, baina gustora. Bai, eta hemen aipatu zenun, hemen kemen sortzean edo lehenengo momentutik argi zeneukan musikatua izan barzela eta Igorrekin izan barzela. Bai, nila Igor, badakit kristo musikaria dela, sormen handia daka, pila bat aportatzen dio saioari, ideiak, eta gero repertorio badaka, berdin da tango bat, trikititxa bat, berdi jako, beti dauka zerbait, hau jo aldu, edo bersioak egiten ditugu, ipuinentzako abestiak hartu eta gure letra ipini, eta gozada badala, superrondo pasetan dut. Hori da, berbenan ibiltzearen gauza honak eta txarrak. Baina izan behar da, bai, ez Igor, nire ustez, parranderok igual bai, gamberro fiskat baita, baina musikari puska ere, eta eskarmentuko musikaria zaite Depotesekok. Bai, izan, bagoaz urte batzu jotzen, eta gero aurretik aneak batzatuen beste taldekide batzuk, beste talde batzutan jotzen, eta, beti musikaren inguruan zeudenean, urtez urte, dena hobera digua. Nik aipatu behar nuen, altxatzen nahi nintzen bai. Ez dut emozionatu nahi, bakizu ino erraz emozionatzen izela, baina ilusio asko... Bai, emozionatu edo, sakon jarri. Neri ilusio berezia egiten dit,
disiplinak nasten direnean. Eta orain ari gira norberaren ibilbide pertsonala, gainera, bueno, printzipio zer ikusia handirik ez duten bi disiplina, baino badute. Eta niri, ez dakit, emozio berezi bat sortzen dit, horrelako elkarlan batek, nik ere 1000 egin ditut, eta hemengo edo zeinek, irutzen zait oso polita bi ertz ezberdin batzen direnean oinarri igualean, ez? Bat izango da kontalari ona bestea musikerera, baina azkenan, hor, ez dakit, bihotz batek zerbait transmititu nahi dunean, inguruan alako bihotz batzuk daudenan eta dana juntatzean ni emozionatu egiten naiz, izan dantza musika, kontalaritza zea, o harri jasotzailea eta azenario bilketa. Baino, bai, eta orain esan dezunean, ez dakit, gustatu egiten zait, elkarlanak beti ematen dio arteari nere ustez gainbalio moduko bat, eta hori azpimarratu behar dela irutzen zait, bai? Zupakizu ze BBB klubeko kide zarela eta ez dakizula? Zer da BBB? Bueno, venga, vale. Bueno, uste nune hola insulto mazala, babu, benetako babu, bueno, babuinoa. Nahiko babua bagara ez esaten ez dakigunok, baina babu jatorrak, babu onak. Askotan benga bale horiek ere izaten dira, esan detena hausnartzeko gogorik ez dakazuelako, baina ez aldenkan arrazoi pixkat bintza. Bai, baina lakoak gara, edo zein elkarlan proposatuta, aurrera. Bai, niri emozio berezi bat sortzen dit elkarlanan egindako zerbaitek eta esan behar nuen. Eta disiplina nasketa horiek aipatu duzuna, Bai. Bueno, ia da ez dakit, musika eta oskotasuna nastea ez dela hain arraroa. Ez. Baina bai, badago narratiba bat, ez? Zera, arloetan edo aman komuna dena. Eta egoten da jende asko ere bai, adibide bat ematarren, egongo da jendea bere akordeoietik atera nahi ez duena, bere zeatik egongo da jendea beste numaiten ipuin kontalaria eta ez duena nahi eta, bueno, askotan egoten da norberak bere disiplinare muga jartzen ditu jende hori, baina ez dakit, elkarlanare zorionez hemen gure lurrean nahiko ohikoa da eta nik ospatu nahi nuen, beste behin. Ospakizunak ari garenez, urtarriak 21 okerez banago, zerbait berezi dator marrasaten. Bueno, bai, egingo dugu horre 10 urte urriraren bueltan kontzertu bat, gaztetxean, gabeko 10etan hasita, eta saiatuko gara, Depotesetik pasatu diren hainbat musikari gonbidapena luzatu diegu, eta bai ezko eman dute, eta, bueno, nik uste gauza politxe dela, eta gu azkenean tabernetatik eta gaztetxetik irten ginean, eta, bueno, ospatzeko leku politxe da gaztetxea. Arrasateko gaztetxean izango da gaueko 10etan, sarreraren prezioa 5 eurokoa, eta bertan Erne taldeare izango da zuekin, bide lagun, gauza konpartilu egin behar dira. Hori nola zan? Ikusten? Arrazoia izango zenun ba? Hombre, beti. Ez zaio gustatu bueno benga, bale? Mai ez du lertu? Bai, gustatu zait. Imaginatu, Depotesetik pasa diren musikari puska hauek, bapaten igorrek edo beste atez, etorriko zara 10. urtoren aspatatzeko, eta esaten zen dute, BBB. Bueno, venga, vale. Nola ez? Ustetoain harrapatu etela. Jode, kontuatu nahi zetzen hori lertu? Venga, bale, uste nuen nahi zinetela. Gartxot isilik egon nahi. Hoitako batzala baino zan. Gartxot, abestuken erurrengo diskoan? Bueno, venga, bale. Bai, ni naiz horren... Horregatik? Presidentea ez, akzionista mayor. Ari nintzen konturatzen, etzala... Uste nuen nekin sartzen ari zinetela, eta eskerrik asko, lagun. Maider Igor, eramantzazu ezuekin mesedez orain txentroiza bukatzen dugunean. Venga, bueno, vale. Urtarrian 21 Depotesen kontzertu berezi hori, 10. urte urrenarena, baina esan da bezala, bueno, Depoteseko kide den Igor eta Maider berak badute. Aman komunean elkarbanatzen ari diren sorkuntza hori, eta uste dut gaur gure saioan gu oso zaleak izaten gara horrelako esperimentuekin, eta badagoela elkarren artean ekarriko duten zerbait. Igor, orain bai akordi hartu dazu. Baina, bai, mai, zu jaingo duzu beto nola aurkezu hartu. Uste dut berriro Irlandara goazela okerrez banago, eta, bueno, nik ez dakit, nahi zu pixka bat irudikatu edo, zentzun behar dugu. Bueno... Spoiler egin gabe, karo, porque gero daukazu ikuskizu. Zarreratxo bat, besteik ez. Bai, guztia entzun nahi dauena, gaur zizurkien, arratsaldeko 7etan, kulturetxean egoko gara. Bai, bueno, gure saio honetan, Molly Malone Dublindarraren historia kontatzen dugu, nik bere abestia entzun nuen, eta, izugarria pentsatzen jat,
Eta hortik, abestiak bere historia kontatzen dau, eta hortik, bere historia kontatzen dugu, eta, abesti zatitxo bat bai. Nahi zuen. Dublin zaharrean, portuko kaletan, neskatxa gazte bat oinutzik doa. Saskia soinean, arrainez beteta, irrifar batekin kantari doa. Alive, alive, oh, alive, alive, oh, crying cockers and masses, alive, alive, oh. Molly Malone, Dublin zaharrean jaio zan. Aita arrantzalia zan, hilabeteak egiten zituen itsasoan. Amak, portuan bertan arraina, mejilloiak eta berberetxoak saltzen zituen. Molly Malone, kresal eta arrainaren usainan artean koxkortu zen portuan. Alive, alive, oh, alive, alive, oh, crying cockers and masses, alive, alive, oh. Hortxe Igor Sala eta Maider Altzelai. Guk agurtu egin behar ditugu, hemen soinua berotu eta ahotsa berotzeaz gain, egin beharreko probak eta ere egiteko dituzte, Mai, ez da asko geratzen euren emanaldirako eta? Hala da, laizter konzentratzea, prestatzea dena, eta zer da konzentratzea, karo. Bioi, mila esker gaur gurean izateagatik, horrelako pariak ekartzeagatik, soinua ona ekartzeagatik, beti da plazarra hemen instrumentuak ikusten duzen bezala, zuzenean eukitzea asko dugu gustoko eta kakapila. Mi esker. Zorionak, Maider sarigatik, zorionak depotez 10 urte urrena betetzatik. Mi esker. Zaindu pareja. Bai, berdin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Bilintz, zineaz jakinai ez duzun guzia. ...2022ko gure realidade hartzen baldin badugu erresa da punta ateratzea filmari eta pertsonaiei eta hori guztiari. Niretzako interesgarria da, kontutan hartzea pelikulan printzipioz, jatorrizko trama garrantzitsua da Bruce Willis biltzen dela bere emaztearekin, bikota harremana konpontzeko asmoarekin. Badaka puntu hori pixkat gizon naturalago baten irudia, normalago baten irudia, egin ditzakena gauza harrigarriak nolabait, baina pertsona normal batena. Eta nik ustutera baitula gauza interesgarriak poliziarekin ere, laguntasun eta pixkat nola bata besteari laguntzen dioten. Poliziarekin karguzlu, esan barra dago mejor polizia del mundo, poliziari hemen egiten zaion gorazarrea nahiko nazkagarria da filme honetan. Entzun Naiz Irratiko webgunean edo podcast plataformetan. Naiz Irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada 91.5. Donostialdea 93.8. Gernika 96.7. Leitza 95.1. Bortziriak 103.1. Urola 91.8. Goierri 102.2. Legazpi 94.6. Naiz Irratia.
Eta horrengo kantua ez da gaur bertan kaleratutakoa, baina biegun besterik ez dauka Muzakeko lagunen epe berriak, irabaziak eta galerak. Eta bereziki gustatu zaigu Darwin izeneko kantu. Arrastaka uretatik kanporatuak Zakiaren lehendabiziko pausua Zeinek asmatuko luke gure patua Gizartearen funtzionamendua Espeziazioaz Involuzionismoa Euneko bakar batek diseinatua Euneko bakar horrentzat esleitua Gurumenera oitzera behartuak Erduteratutako pekatuak Espeziazioak Involuzionismoa Joan den urteko apirilean izan ziren gurekin Muzaktarrak eta duela egun bi kaleratu dute aipaturiko EP hori, irabaziak eta galerak. Lau kantu aurkituko ditu entzulea bertan, eta horre, etxekalte taldeko Unairen kolaborazioa, etxekaltetarrak ere hemen izan genituen. Eta uste dute, hori entzuteko aukerera izango duzuela, Lugorrian abestian, baina nik atzo lau kantuei buelta ateman da, Darwin kantuak asko erakarri ninduen, da horregatik aukeratu dugu hau zuentzat. Bide batez, orain arte ez, baina orain gontan diskoa fisikoki aterako dute, eta egingo dutena da, lau kantu berri hau ez gain, programaturik diskoko 7 abestiak ere gehitu, eta 11 pakete oso bat, beraz, disko fisiko batean, 2 disko egongo dira. Earra, niri gaina, sonoridade honek, eta barkatu hanka sartu behar balin badet, baino, irutzen zait, zakin nola esan duela urte batzuk askoz presenteago zegoen eta kaso txarrerako esango nuke gaina bigarren lerroratu edo zazpigarren lerroratu diren ere estilo ulertzen diazu ez dakit hau zer den, baino bai, azkarra, abrasiboa, agresiboa, hardcore metaleta eta jola, baino ilusio berezia egiten dit horrelako soinua lantzen duten taldeak lehen lerroratzen direnean, hemen gure lur txiki honetan zen, onerako ere torri dira soinu berriak, baina hemen egurra ateratzen badakigu, historikoki gainera, orduan, alako taldeak beti dira niretzako, claro, bat, ostra. Oso ados nago. Bai, ez, ulertzen zaitez. Hain ados nago Lugorrian kantuaren entzungo dugula. Dale.
Gartxotek esan du ez duela hanka sartu nahi, baina uste dut gaur hanka sartu duen beste norbait badagoela. Ba, norbaitek sartu du leporaino, Denok sartzen dugu hanka egunero, baina hau hanka sartze, hola, goi mailakoa izan da. Izan behar zan nire plan B-a maite dutako, baina gero agertu zan Sex Pistolsena, eta ikusi duzu zuek Antena 3-eko gaurko hanka sartzen. Ez, zu kontatu jazulako. Ez tetan Antena 3 ikusi, zera, oen dala 24 urte hola. Baina, Susana Grison programa Espejo Publikon, batean edizioa dela ez dela, eta nola esaten dute baina ez dela edizioa, baizik eta, argazki batzuk ateratzen dira, lider kataluniarrekin, eta bar, Jordi Turul, eta Jordi Sánchez, eta zargazki jartzen dute Jordi Sánchezekin, Jordi Sánchezen aktorea Mariskos Recio interpretatzen duena. La que se avecina, Susana Griso. Akaso telebistarekin lotura egitaldera nor izan den hanka sartu duena ikertzeko CSI beharko dute? Susana Grison. Vale, etxera no, ez ze hartuko puntutako trena. Agur. Aio. Egongo da ere, inorke, barregarria hankasartzea, hau ez da lehenengoa, ez da azkena izango, askotan mediatikoki ere egiten dituzte hankasarte itzelak etxea hundiak, baina, inork ez du pentsatu, hori nahi gabe norbaitek eman dio enter bati, norbaitek egin du deskargatu, ez dakit Googleetik erun baitetik irudira, hau da, egongo da, griso beharko geruke, baina, inork ez du pentsatu hor, norbait egongo da, hor guztiz lur jota, edo barrez igual, ez dakigu, baina... Batek pentsatzen igual, lehenengo aldi ikusten duzula saretan, hau gezurra da, hau... Nik izaten egia delako, kasu honetan ikusi du, eta orduan hankasartze horren atzean badago bihar infojobsen sartu beharko da norbait akaso, ez? Bronka bekariontzako, seguro, baina, gainetik jende pilo bat ikusi du, eta zuzenean aritu dana periodista ere, horregon da. Argazkien aurrean esaten, hauek dira, ez dakize, eta men Jordi San, ostras, tío, osotasun hori pescau. Galare, hankasartze eta zari zarete, eta nik hankasartze historiko bat kontatuko dizuet. Behin futbol kazetari nintzen garaietan, ari nintzen komentatzen jokaldi batzuk, ez da egite golik onenak edo, eta area kanpotik hankarekin ostikada bat, eta golikaragarria, langari pega inda pasazan baloia, eta erderaz ari nintzen, Teledonostin, eta nik este increíble testarazo, eta han lasaiatu nintzen, testarazo testatik dator, buruarekin jotzen zaio baloiari, nire ez buruan, kortozirkuito mariskos gile gintun, eta zera, testarazo, eta denakan itxoiten nik esaldia bukatu arte, eta orduan bukatu nunean, platokide, nola testarazo, nola buruarekin, hankarekin jodio. Nik enun lertzen ze pasatzen, nire burua zeon ja kortozirkuito konstante batean, eta enun arrebatzen jugada. Nik hau ez nuke kontatu behar, eta ez dut asmatu, baino nik bakizu ze pasatzen ari ingelesa medio, hau da ez gaztelaniarekin, behin tur batzuk egiten ari nintzen pintxoa gomendatzen, eta bikote ingeles batek galdetu zidan Rabo de Toro zer ote zen. Eta nik inglesa manejatzen den, baino mesedez, feidera prest, asma dezala entzuleak nire erantzuna zein izan zen, hortxe utziko dut. Wow! Arratxaleko 5 minutu bat, berandu xamar gabiltza serietate pixkaten bila, eta azken orduaren bila zehazte ostirala daukaguna bigarren kafean. Pegi lekun alankidea estudio zentraletan da, Pegi arratsaldeon zein azken ordukoa. Arratsaldeon. Arratsaldeko 5 pasatxo, kamioientzako bidesariak kilonetan jarriko dira berriro ere martxan, N1 eta A15 errepidean. Eider Mendoza, Gipuzkoako Foru Aldundiko bozeramaleak zehaztu du, errepiden mantenuaren gastuak ezin dutela gizarte politikak baldintzatu. Hala, iragarri du ostiral honetan, Gipuzkoako Aldundiaren bozeramalea denak, EITBri eskainitako elkarrizketa batean. Bertan adirazi du, Europar Batasunak babesten dituela halako neurriak, errepiden erabiltzaileak ordaindu egin behar duelako. Europak esaten digulako, erabiltzaileak ordaindu egin behar du. Alegia, errepide horiek egunero jasaten dute sekulako trafikoa batipat kamiolariena, bertakoak ez direnak,
gehienak, eta hori ezin du erakunde publiko batek bere gain hartu gainontzeko politika publikoen kalte. 2016an onartu egin zen kamioientzako bidesariak ahalbidetzen zituen lehen foru araua eta 2018 urtean bertan bera utzi zuen Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiak garraiolarien sindikatuek aurkezturiko helegiten ondorioz. 2019an bigarren arau bat onartu zen eta 2021an bertan bera utzi zuen hau ere auzitegi gorenak. Egoerak errepide osoan bidesariak jartzera behartu dituela, adierazi du Mendozak. Eta orain, zertara eraman gaitu honek? Errepide guztia, N1 eta A15, zirrikitu guztik peajepean jartzera. Eta hortaz, peaje berria abian jarriko da urtarrilean zehar. Hortik aurrera, azpimarratu nahi dudana da, guk hartu ditugun erabakiak, izan dira noski Gipuzkoako Batzar Nagusietan oinarrituta, egia da horrek eduki duela ibilbide bat epaitegitan, guk ez duguna konpartitzen, baina onartu beharrean gaudenak, eta hori dela jundala birformulatzen. Honen ostean EH Bilduko batzarkidea den Oskar Bordesek salatu du sare sozialen bitartez bidesariaren gaiarekin foru gobernua etengabeko noraezean eta improvisazioan ibili dela eta ekimen bat errodatu du behar diren azalpenak eman daitezen. Interpelazioan azaltzen duenez, bidesaria kobratzearen aurkako epaien ostean agerian gelditu da garraiolariek eta EH Bilduk bidesariak ez kobratzeko egin zuten eskaera. Dioenez, kudeak eta eskaxorrek kinkalarrian utzi du foru gobernua eraman beharreko jarduera. Izan ere, Bordesen esanetan, orain arte epaitegiak 3 erreklamazio onartu ditu eta 13.000 euro itzuli beharko ditu foru aldundiak autobide hauetan kobratu izanagatik, legezkanpo zela, baina honek erreklamazio gehiagorako ateak ere ireki duela erantsi du. Gainentzeko eta nazioartera begira ere gaude gaurkoan izan ere, Japoniako gobernuak iragarri du Fukushimako zentral nuklearrean pilaturiko ur kutsatua eta tratatua heldu den udaberritik udara bitartean isuriko dela ozeano barera bertako arrantzaleak aurka egon arren. Isuriko den ura hondakin erradiaktiboekin kutsaturiko ura da, 1,29 milioi metro kubiko daude gordeta bidoi ezberdinetan, lurrikarak eta 2011ko tsunamia kalteturiko instalazio atomiko batzuen barnean eta espaziorik gabe gelditzen ari dira. Energia atomikoaren nazioarteko erakundea, ura isurtzeko plana gainbegiratzen ari da, behin ura prozesatzen denean, elementu erradiaktibo gehienak kentzeko eta datorren astean misio bat ere bidaliko du bertara, tokian bertan prestakuntza lanak aztertzeko. Hego Koreak eta Txinak ere protesta egin dute arrantzalek bezala, eta tokiko arrantza erakundeak isuriaren aurka daude, izan ere 2011ko hondamendi nuklearraren ondoren ia ezin izan dute berreskuratu haien jarduna eta isuriak bertako arrainari eta itsaskiari eragiten dien estigmak okerrera egingo duen beldur ere badira. Arratsaldeko 5:05 errepidei dagokionez lasaitasuna nagusi, ordu bete barru bueltan gara. Gero arte. Naiz irratia. Eskerrik asko pegileku ona, arratsaldeko 6etan esan da bezala informazio gehiago eta guk aurrera egin behar dugu, baina nik ez da eta aurrera egiteko gai, ote garen. Niri arnasa falta zait, guk boletinari paso eman diogu eta gartxotek gutxi du airean azalpen bat, behin galdetu ziola turista batek. What does rabo de toro mean? Zer da zezen isatxa, ez? Nahi ezpaik etza kontau, Ez, zartu naiz, lotxa aukitzeko. Baina, sinisgarritasun apurra galtzen dut hemen asteazkeneroko hasierako dantza hori egiten. Sinisgarritasuna, zilegitasuna irabaziko duzu kontatu. Hori da, ez, kuriosoa izan zen, eta zerebroak eta hizkuntzen nasketa horrek nola batzutan kolapsoa egiten duen, turbatze egiten ari nintzenean, rabo de toro nik inoiz ez nuen probatu, edo igual oso txikitan amonan zopan batean ola beste modu batean prepatuta baina ez zegoen nere zean. Eta galdetu zidatenean, what's rabo de toro? Nere zerebro ez dakit lokartuta nola zegoen, baina rabo zer da, eta ni horrasin nintzen... Entzuleari azalpen bat.
rabo de toro, bueno, zezen isatxa. Tail, de ala inglesez. Bai. Eta berez hori ere, nekien inglesan nahiko kontroltzen, baina momentuan kolapsatu egin nintzen. Eta entzuleako kadadin normalean ez zezenarena izaten, bai askotan garaibateko zezenketen ostean arategietan lortzen zen zezenarena, baina normalean behiarena izaten da, askotan txuleta idiarena eskaini eta behi zaharrarena den bezala. Hori da, eta, turista horari zen, what is this? Eta nik, kolapso erdian, hasi nintzen hor, ez dakit, zutik dagoen zakil baten irudia egiten horrela eskuarekin, ez nuen erekzio bat. Ez nuen inglesez zakila esan nahi, zen hitz bastante potentea da, eta hor, eta tipak esan zian, what do you mean, a bull's dick, tani, yeah, but yes, eta hortxe jantzun. Bull's dick, zezenaren zakila. Zakila, bai, eta hortxe jantzun, biak jantzuten, bikote bat ziren, eta oso ondo, eta honena da, etxera jun, eta nire kinea izarokerekin hitz egiten ari nintzela, oso sukaldari fina izatez gain zalea, ni ez. Eta hortxe ari nintzaio, bakizu gaur ze probatueten, zea, zezenan, pitua, zakila, ona ez zuen bezala, eta tipua hona behiratzen jarri zitzaren, eta ez dut hemen esan zian, baino. Esan zai. Tu keres gilipollas, holako zerbait esan zian, eta hortxe egin zian, aurreko 7 ordutan zerebroak egin ez zuen konexio, eta isatxa de gartxot, baino ze botaek, eta emaila idatzi behar izan nuen, sorry for yesterday, it was a mistake, eta gauza guztiek. It was a heavy mistake. A big mistake, eta egia esan oso zintzoak eta majoak ziren, eta ulertu zuten, eta gainera gogoan daukat tipak erantzun zidala. Orduan, akaso ez nintzen nahin abentura zalea, edo jajaja, holako, hau da, berak ere humorez hartu zuen, eta igual sinesgarritasun pixka galdu dut, baina aizu gora zerebroaren kolapsoak ere bai ez. Zutabiak barka baina ez garagu eusko gudariak. Eguzkirik sartzeke nahi eta ezin nik ere aldarri egin nahi nuke germinal. Eguzkirik sartzeke nahi eta... Arratsaldeko 5:09 minutu eta guk gaur hausnarketa sakona egin nahi genuen. Oso sakona ez da izango, zen 4 minutu edo inguru geratzen zaizkigu. Eta begira nundi gatozen, hau da, ezin da ere, baino... Egiro aldaketa ingo. Baino bai, Hola bai, serio. Hausnarketa baino gehiago da, ez dakit, lehengoan eukin nuen pentsamendu bat, eta konpartitu nahi nuen, interesgarria izan daitekelakoan. Ez dakienak bihar Euskal Derbia jokatzen da Anoetan, Atletik eta Errealaren artean ez. Bai. Eta kuriosoa egin zait, argi utzi nahi nuke ez nago ezerren kontra, ez nago sasi kritika bat egiten, enaiz inor, akaso hori egiteko, baina interesgarria eta oso analizatzeko moduko iruzain, nola partiduaren baitan Erreala uste dut dala ekimen horren... ekimen hori bultzatu, edo sustatzaile nagusiena, bakarra kaso ez, baina, eta oso kurioso egin zait, nola kirolaren eta futbol partidu baten inguruan, nola sortu den alako kulturaren errepresentazioa zakiden, edo kultura bera den, baina sortu da alako evento bat, ez? Evento bat nola ez izango dituena beste herri kirol, pilota, hainbeste maite dugun tain gurea den gastronomia, kontzertuak daude, ez dakit zetalde ginen, baina kontzertu batzuk daude, eta ez dakit interesgarria bitu zitzaidan nola kohesio sozial bat sortzen nahi hori nola eta futbol partidu baten inguruan, ez? Asko kritikatu daiteken eta 1000 hertz dituen kohesioa sortzen duen kirol nagusi horren baitan, ez da? Eta esan dut, ostras, larun batean dago pak guztia, ez? Futbola nahi duen entzat, trontza, taloa, gozategi. Termomixa, demanazteko. Eta berriz diot, ez naiz kritikatzen ari, ziurrenik gozategi ikustera joango naiz, eta ez da gezurra. Baina kuriosoa egin zitzaidan nola... futbola ere izan daiteken, ez dakit, aitzaki bat beste zerbait sortzeko, edo alderantzizkoa den, eta nire buruari galdetu nion, aber partidua zeinek irabaziko duen kulturak berak, eta kohesio horrek, edo horren
representazioak ez dakit ze irutzen zituen, edo akaso hor utzi behar dugu, baina... Fokoa pixkat aldatzen, etortzen zai buruan nire lagun bat donostikoa dela. Berak dio, erreala jetxizanean bigarren mailara, Donostiko mugimendu kulturala asko irabazi zuela. Bere teoria. Ziur. Eukitzeko beste gai batetik, fokoa beste leku batean jantzagatik. Bai, nik beste osnarketat egiteatik, ez ondo ez gaizki, baina beti egon da, batez ere, Reala eta Atletiken artean, Bizkaia eta Gipuzkoa lehen mailan indar gehien izan duten bi taldeak, alako probintzianismo bat, alako elkartalka bat, nire ustez, hau oso iritzi personala da, edabide konstituzionalistek bultzatakoa. Gehiago esango dut, El Correok eta El Diario Baskok bereziki, Bocento taldeak, hori asko sustatu zuen urtetan. Reala eta Atletik oso arerio, kirolaren areriotasun hori, pixkat gizarte areriotasunera eramatea, eta uste dut hor badagoela helburu bat, eta da euskalduntasuna ahultzea. Ez gara anaiarrebak, arerioak gara eta futbola horren ardatz. Eta bai esango nuke, azken urtetan hori zerbait aldatu dela, giro onaren tesi horiek gehiago inposatu direla, eta hor kulturekintza zeharkakoiek akaso hori bultza dutela. Beraz, nola zureatzen kritika bat, eta nire ere ez den kritika horren kontrako argudio bat, ez da gutxiago, hausnarketa hau ere irean uzten dut uste dut giroa akaso jatorragoa dela gaur egun duela 15 urte baino. Bai, eta ni ados nago esan dezunarekin, eta eskerrak, giro eta kohesio eta naitasun hori daukagun, niri deigarriago egin zitzaidan, aipatu dizuetan pak hori ez, gainera Errealak anuntziatzeko teaser edo delakoan hori zen deigarriarez, ez dakit nolaz baino partiduan, eta gastronomia, dantza, ez dakit... Pultxorita jantzi da. Hartu nion... All included. Bai, hartu nion pak itxura eta hori irutu zitzaidan deigarria ez larun batean, festa giroan nahi duena ospatzeko tartea izatea, nola? Hori du nere zoria, kamiseta bezalaxe, musu gorrita zuria, katedraleko fijo bat, bilbotarra alegia, piztien arkade zirkua eta horia, penalti izan da zirkua eta ogia. Oazen denok! Ez bildu ez tepez pesoe, Lo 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 lo. Nola notatzen den, Goiuri falta zaigula. Hemen antifutbolista peto eta beharrezkoa den Goiuri guri gaur pixkate oinak heltzeko. Bai. Bueno, ni esan nago, txakurra mendira espaldira manez eta askatu duzunen bezala, balaxo sentitzen naiz. Nago, zer gozarekin. Lo. Arratsaldeko 5 eta 14 minutu, Gartxotun zein agurtu behar dugu, Mai Gorostiaga, zu ere agurtu behar zaitut, eskerrak Julen Goikoetxea datorren erreloa egitea, eta bagoaz aurrera musikaz hitz egin behar dugu, orkesta sinfonikoaz eta feminismoaz guzti hori, pixka bat zentzua emateko gaurko saio honi. Keep calm and bigarren kafea. Horrela onditasunean, orkesta sinfoniko baten asmo eta ambizio horretan, lan klasikoen goxotasunean, horrela amaituko dugu astea, bai, gaur ez dago, afrobeat, ez dago
jasa ez dago, ez, gaur beste giro baten amaituko dugu astean, Maialen Tillabiz Barkerorekin, Maialen, arratsaldeon. Urrengoan ere deneia esango zu baitxare, ose? 4-9-5 Ez, arratsaldeon, danoi. Arratsaldeon. Urte berrion, nire partetik urte berrion. Bai. Lehenko ikusi nun, urte berrion noiz arte esan daiteken galdetzen duen jende hori. Naizu, bani horietakoa naiz. Nazka egin dogote naiz, baina. Bueno, baina nola nik lehenengo aliz ikusi zaituzteten aurten, urte berrion nire partetik, beste gabe. Badaukat lagun bat udaran ikusiko dudana eta antxe joango natzaio. Uztailean. Epa, urte berrion. Niri lehenkoan batek esan zidan, etxean zuaitza jartzen, enbesteko lanak hartzen dituela, martxor hartu uzten duela. Horretxek nik ez dut jartzen. Nik, banun bat oso kontzeptuala, lagun bateko paritu zidan da, enbor estu batzuk horrela, goitik bera onditzen doazenak, eta orduan pinu baten forma hartzen dute, kainamo edo, sokan moduko batekin lotuta, beraz, ez palin badakizu zuaitz badela, edo gabon giroan zaudela, ez duzu zuaitzat hartzen, eta behin pasazitzaidan, etxean pasazuela gabon batutatik besteraino. Hantxe, piano gainean zintzilika zegoen, arrizko pareta da, eta zen atentziorik ematen. Eta minimalista. Oso minimalista. Gabon minimalistak. Hain minimalista, urte osa pasazula, eta gabonak iritsi zirenan berriro, eragina galduzun, ez? Bueno, baina hor, inberdezuna zeuk erosi bola txikitxo batzuk, hola, boa, nola da? Hori da injustu gustatzen etzaidan, eta. Bueno, baina horrela desberdindu dezakezu garai bat, osea, pinua horren daiteke urte osua. Igual argitxo bat jarri berri dut aia. Oida, lez txiki bat. Baina bat, minimalismoa. Oida, klaro, bat bakarrik. Nahikoa horrekin. Eta orkesta sinfonikoa ez da gabonetara mugatzen den errealitate bat, baina jende askorentzako badauka gabonarekin lotura berezia. Izango da orkesta sinfonikoa urtarriaren batean soilik entzuten duenik. Bai. Baino gehiago, ugari. Bai, seguru. Eta horretxik gaur nator rebindikatiba. Ze arraroa. Euskararik gabe Nafarroa. Daniel Frostschauer, ez nahi saiatuko abizen hori ondo hauskatzen ze, zinezkoa da. Frosthauer. Sorry. Daniel, da Bienako Orkesta Filarmonikoaren lehendakaria presidentea nahizuena. Eta astakeri batzuk esan zituen justu urtarriak bata baino lehenao, izan ziala, momentua iristen denean, zuzenduko du emakume batek urte berri eguneko kontzertua. Artista finkatua den norbait behar dugu, eta orkestrarekin 10 urteko harremana baino gehiago duena. Arrazoi guztiz artistikoak dira. Bueno, ez. Eta jazta. Onaino podcast. Eta horrela ikusentzule zareten oiek, arratsaleko 6 arte falta diren, minutu luze hauek, orkesta sinfonikoaren doinuekin utziko ditugu, urtarrilaran bateko goiza balitz bezala, eta hola, buklean zuek murgiltzeko. Bueno, a ver, ez. Ez, bale. Maialen Tillabiek zerbait kontatzeko dauka. Bai. Aldarrikapen hau sostengatzeko intentzio dauka. Hombre, claro, bestela, a ver, itzutxak dira. A ver, Bienako Orkestra Filarmonikoak emakumiekin dakan harremana nahiko itxusia da, hola, utziko deu. Itxusia eta minimalista, nire gabonetako pino bezala. Ojo, minimalista, itanto. Konta neuki, 1952 sortu zen orkestra da, eta 1997 arte. 100 urte, baino geixo. Nola, egun da berroita mar. Egun da berroita mabost. Ez zuten emarkumerik onartu de pleno derecho, esaten dana, hola. Eskubide osoz. Eskubide osoz orkestran barruan. Eta egia da, 84an Ann Mansonek zuzenduzula behin kontzertuan. Alegia, honek zer esan nahi du. Orkestra sinfoniko batek dauka bere zuzendari titularra. Eta gero goten dira zuzendari gonbidatuak edo kolaboratzaileak. Bueno, pues, kontzertu baten behin 84an emakume batek zuzenduzun, lehenengo aldiz. Eta ja, eta 2005 arte etzan berriro gertatu Simone Young australiarrarekin. Eta eske da... 180 urteko historian bi aldiz. Bai, bueno... Bi kontzertu soltetan. A ber, egon dia, azkeneko urtetan, egon dia zuzendari geixo, emakume geixo, baina ez dia sekula izan titularrak, beti izan dia invitadas, ez? Gonbidatuak, kolaboratzaileak, o lo que sea, eta gero baita esan berda, orkestra filarmonikoak adar geixo ditu, ez? Daka baleta, dauka opera, orkestra sinfonikoaren adarrere baduka, orduan, bueno, adar guzti horietan, emakumek parte hartu dute, sakamanatuta denboran,
baina, digamos, guztiok ezagutzen dugun filarmonia hortan, bi, eta igual gehiago daude, baina dozena erditik ez da pasako. Ez que ez da pasako, seguro. Bueno, dozena erditik ez da pasako, eta dozenatik ere ez da pasatzen. Bueno, dozena pasatxo du orkesta sinfonikoa guztira emakume musikari. Bai, 155 plantillatik 15 dia emakume gaur egonian. Osea, lotzagarria da. Eske lotzagarria da. Lotzagarria. Eta urte berri eguneko kontzertuan, ez dute inoiz 6 baino gehiago parte hartu, behin 2, gero 3, gero 4, da aurten... Badakizu zergatik den hori Daniel Froschauerrek azaldu zuen. Emakumeek urtarriaren batean familiarekin egon behar dutelako. Bai, eta gainera, baita ere antza... Ez du esan, baino pentsatuko du. Bai, 84an, behingoz emakume bat onartu zuten, ez pentsa, darrepente hola izan zala, venga, etorri denak, ez, bat onartu zuten. Arrazoietako bat, ez onartzeko zan, eske, emakumeek amatasun behimenak hartzen dituzte, eta orduan ordezkatu inberdia, eta orduan bi soldata ordaindu berdia. Amigo, baina, zuk ez dazkazu semerik. Eraztu nola jaio ziren, hartaburua, hasta zakie. Bueno, betiko diskusioak, ez? Bai, beti... Ez hasiko orain hemen, bai, hemen izaten da, ez, batutan feminismoa zaritzerakoan... Disko raiaba bilakatzen da, beti aldarrikapen berdina dira. Baditut lagunak ez zaten dutenak, bueno, ni nago prest, atzera egiteko pixkat. Baina oinarrietara ja ez. Claro. 2023an. Claro. Zuri pasatzen zaizu batzutan entzunela konversazio bat eta esatea, wow. Bai, hombre. Ez dakit hor sartuko nahi zen lokatza hauetan edo ja... Ni ja pereza maten dit. Ni pereza maten. Ez que ez dago beste hitzik ja. Hainbeste aldiz esan da gero da ja, ez da informatzen ja da, ez du lago nahi. Osa, gaur egunian ja borondate kontua da. Ez da gitz. Bai, ara ere, izan nuke baini guapogoa dala, alegia, zuek emakumeak normalean jasaten duzue, mansplaininga eta machismoa eta bar. Baina emakume batekin eserita egon. Eta ura hasten zaizunean zuri feminismoaren aurka, hori oso momentu guapoa. Bueno, oso guapoa ez, nazkagarria da, baina askotan, ez dakizu ondo, azten naiz diskutitzen, ez hor sartzen zara kontrasan batean, ni gizon bezala, azaltzen emakume bati, feminismoa, baina aldi berean esatezu, eske, zuk feminazi kontzeptu erabiltzen badu zure parean dagoen emakume horrek, igual behar du konversazio bat, baina ez nerekin orduan, aber norbait hemen prest. Nikon lakotan, ez naiz inoiz izan bereziki diplomatikoa, ezagutzen nagoenak badaki. De hecho, noiz edo noiz zuri eskatu izuta holkua diplomatika izateko. Olakotan, nik uste indaiken oberena, kaixo, begira, Pilar deituko diogu pertsona honi. Ez den nahi, zurekin geixo itzein, zure iritziekin oso desadostasunean nao, da ez den nahi denbora galdu zu berzelako pertsona batekin. Agur. Nahi, hasta. Ez que olakotan, energiare aurreztu inberda. Kontu erdiban apatuko du, zalantzari bali mazenuen edo, eta agur. Bai, jazta. Bueno, jarraitu ingo du. Bai. 2011an solik, bueno, bakizu zer den kontzertinoa? Bai, violin solista izaten da kontzertino, ez? Edo izan daiteke beste... Lehenengo violina. Zuzendariaren ondoan egoten dena normalen. Hoi da, zuzendariaren eskerrian lehenengo pertsona. Beti da violina, ez? Ez dago, izan daiteke... Beti da violina. Orkesta sinfoniko da, hoi da, beti da violina. Da orkestako postu kodiziatuena. Osea, baina dudik gabe eta violinisten artean pasada bat, osea... arkuak puskatu berbalde madia, puskatu daitezela. Osea, tal cual. Eta, hori, oso figura, gaina normalian, programetan, kontzertutako programetan, jarriten da kontzertinoan izena. Zuzendaria, eta kontzertinoan eta gero obren... Bai, solistak egongo dira zenak, eta hori da, orduan kontzertinoan izena azaldu iten da. Bueno, behin bakarrik 2011an izan da emakumezkoa. Urtiak ondia, osea, emakume bat behin baino gehiotan kontzertinoa izateko da behin soilik. 181 urte beteko ditu hortzen. Ez, bai 181 bat. Bai. Hemen hori matematika. Pasada bat, da pasada. Porcentajeak ateratzen ez gara xiko, Atera ere ez gara iritxikota. Estadistika oso negatiboak ditu bienako orkestak. 0,48. Pues ya está. Hola, pixka triplea botata, baina. Bueno, a ver si hace txof. Baina bai, digamos oso estadistika itxusiak ditula bienako orkestak emakumeen inklusioan inguruan. Orduan, nik ez da gizerako aurpegixan, ze tamaina dakan tipo honen aurpegixak esateko, ez da momentua, iritsi da. Ospera, eske oso motel zuazte, kago en Dios. Oso motel duaz. Claro, gero haitxa perspektiban jartzezu da, claro, eske koitxabak, eske ez dute ulertzen. Eske pertsona hauek oso berandua zidia emakumiak integratzen, orduan,
urte berri eguneko kontzertua zuzentzeko emakume bat igual, eski beste berrota urte pasa berdia hauentzako, errex. Ze hauek beste ritmo batea dijoaz. Bai, gauzat esango dizut, berak emandako argudioetan oinarrituta, eta noski argudioek logika lukete, utziko bagenu alde batera, gizarte patriarkal batean bizi garela, eta musika klasikoak patriarkatuaren zama hori bereziki bizi duela arte disiplinen artean, ez? Uler genezake, 10 urteko esperientzia behar izatea, edo orkestra sinfonikoaren zuzendaritzan esperientzia asko. Salbuespenakitakoan seitu niten dituzte, Hori ere egia da. Baina noski, zuk emakumeak ez badituzu integratzen, emakumeak ez dut inoiz izango 10 urtetako esperientzia hori. Beraz, diskriminazio positiboa izeneko kontzeptua existitzen da, eta kasu honetan aplikatu egin behar da. Besterik ez dago. Horrek bakarrik eralda dezakelako. Bestela zure legeak berak kanpo uzten du, eta horrek kompetentzia askea ere alde batera uzten du. Hori da, bai, eta gainera, ez da gizela zen, leno, hain zizenketakin jarritze dugu, baina leno, artixak eta hauntzak eta kampaneroetatik botatzen zidan, da horrek ez dure nahi esan tradizioak onak diazenik beti. Eta ez du nahi esan, ez dakit, 100 piku urtetan jarraitutuzun lege horiek aktualitatera aplikatzen diazenik. Orduan igual, gaur egunien gainera erritmoa guztiz altuagoa da. Gero baita, dauzen zuzendarixak ere askoz geixo leno diazenak baino, eta beste prestakuntza badakate, prestakuntza modernoagoa dakate. Igual, zure orkesta filarmoniko bezala, edo erakunde bezala, erabiltzen dituzun estatutu horiek edo berritxu beharko zenituzke baitare. Ez bakarrik diskriminazio positiboa existitu dadin, baizik eta errealitatera eta aktualitatera ajustatu dadin nola bait. Ze bestela, zeure estadistikak oso atzerakoiak dira, beti izango dira oso atzerakoiak. Ze, gero baitxa, dana esan berda. Urte berri eguneko kontzertuko repertorioa, beti da berdina. Beti da berdina, ez dakit zeitxik behar duen zuzendari bat kontzertu hori zuzentzeko. Ze, jendiak, bertako musikarisek buruz dakizkite pieza hauek. Benetan esateizut, ez dut ulertzen kontzertu hori. Gustatzen zait, baina ez dut ulertzen. Sin más, jazta. Asarre jartzen ditema honek da nabaritxuten da. Gaur egongo emakumezko zuzendarien egoera aztertu nahi dugu, gaur Maialen Tellabiderekin, eta egia esan, estadistikak, datuak, ez dira honegiak, noski beti egiten dizkiogu trampa hauek gure buruari ez, hain dela 20 urte baino beak dira. Baina ze abiaduran guaz, ez dakit pentsatzen du izango dira. Akaso hori ere ez? Ez dara honi hain seguru, Ez, pentsa. Emakumeak zuzentzen, dia 100%. 100%. Hori da, 10 pertsonatik bat, emakumea da, hainbestera egizten gara matematiketan, Bai, baina, akaso, ez tokidanetan. Hau izango da, la ponderatu bat edo orokor bat gutxi gora bera, ez? Baina, en fin, tradizioak pixo handiegia dauka, oindik mundu klasikoan, musikari klasikoa dan edo zeinek jakin dezake, hau bakarrik beltzez jantzita joan behar dela hortik hasitza, kontserbatoriotan ematen dira zen egoera matxista pila bat, eta ez ditzengo gehiagi dakit. Orduan, da pasada bat, emakumien aurka dauzen zela da. Mekanismoak. Bai, eta aurre iritziak, eta zer espero da gugandik, eta, gugandik gehitu ingo naiz, ni ere musikari klasiko izan naiz, garai baten, orain ja ez, baina bai pairatu ditut gauza horiek, eta jasangaitzak dira, puntu bateraino jasangaitzak dira, orduan, nik ez da nola aguantatzen duten beste neska gaztek mundu honetan, baina bueno. Duela gutxi Judith Montero saxofoi jole eta aitzakia ere entrevistarako bazen Hernaniko bandak estranatzen zuela emakumezko batek egindako obra bat eta Judith Montero berak zuzendu bertzuela banda eta hori ere bandan lehenengoz gertatzen ari zen eta aritu ginen horri buruz eta nola gaur egun badauden hasi diren sortzen musika eskola eta konservatorioetan alako berdintasun edo departamentuak horrelako egoerak zuk aipatzen dituzunez, egiturazkoak izan diren egoera horiek pairatu edo behintzat kontrolatzeko edo mekanismo batzuk izateko horren aurrean ere nola bai, eta babestuta sentitzeko, ze askotan, ikuituten emakumezko irakasle askorekin itzein ondoren, danek historio berdina kontatzeizue, edo oso antzekoa, eta esatezu, eta oin dela 20 urte ezu ikasle zinean, ezin izan zenun ezerrin, ni oain ikasle naizela, eta, justu baino ez, baina oin arte izan naizela, eta antzeko gauzak pairatu ditutela,
zeitzik ez da garatu mekanismorik edo protokolorik ni hemen noain babestuta sentitzeko. Ze ez naiz, sentitzen ez ni eta ez beste neska asko. Orduan, bueno, eta mutil batzuk ere, esan berda. Gutxinaka badigu joaz gauzak aurrera, eta batez ere gainera da ikasliek sustatutako zerbait, eta zentro ezberdinetako ikasliak komunikatua la sortu dan zerbait. Zaragozako kontserbatorioan hau indue, Donostikoan hemen, ez dakiz zer, eta hola garatzen dira gauzak. Baina ospera, desde luego, irakasin partetik edo klaustruen partetik, ekimen gutxi, oso gutxi. Baina, bueno, xaukena. En fin. Bueno, helduko diogu baikortasunari nolabait edo behintzat aipatuko ditugu emakumezko zuzendari. Eta azkeneko kontua, leheno zeuk esan dezuna, Judith lehenengoa izan da Hernaniko banda zuzentzen, dezke hori da arazo handizena, oindik gaur egun 2008 pikuan, lehenengoak diaz gauza asko etxen. Hoi da, tristiena. Orduan, klaro, kitamidosak indijoaz, elurrak entzekoak indijoaz bidia zabaltzen, da horretxik ematen du igual hain gitxi dauzela, baina eskatzetik beste batzuk badatoz, eta hauen lana ez balimada existitzen da, batez ere hauen lana ez balimada erakusten, ematen du ez daula zer gertatzen. Ze gitxi dia, baina hortxe da, bidia irekitzen. Da, nik uste, espero dut, bintzatu rango 15 urtetan elkarrizketa ezberdina izatia. Espero dut. Baina, bueno, guazen, aipagarri batzuk, famatuenak aipatzera. Albali batzu jarri hor jarretena hauskatu ezin dana Stanislaw Skrowaszewski. Hau da, klaro, hau ezin laike entzun, baina bueno, hau da Marina Slop zuzentzen, Stanislaw Skrowaszewskiren, lehenengoan esan dut, atope. Honen pieza bat. Para corno inglés eta... Abar ingelesa. Bale, nekin, bale. Abar inglesa. Ingelesez horn, gazteleraz cuerno eta euskeraz agarra. Bale. Hori, abar inglesa eta uste trompa. Hauentzako kontzertua. Marina Slop da veteranuena, gaur egun aktibo daudenetatik veteranuena, 1956an jaiotakoa, Estatu Batuarra, eta izan da Estatu Batuetako Orkesta Sinfoniko haundietatik Baltimorekoa zuzentzen lehenengua. 2007, kontuan euki emakume hau, noiz hasi izan lanian, 80ko hamarkadan, gutxi gora bera? 2007an utzi zioten lehenengo orkesta sinfoniko garrantzitsua zuzentzen. 10 urte, baino gitxo. Kasu honetan, Marina Slop, Baltimoreko orkesta sinfonikoko zuzendari nagusia. Hori da, titularra, nagusia da. Eta noski, inditu 80.000 kolaborazio, Eskozian, Londres, Bournemouth, Berlin, Paris, Salzburgo eta Viena. Tan, klaro, hau gertatzen da. Bienan, emakume desente kolaboratu dute honezkero, baina, klaro, ez da 10 urteko harreman hori sortu oraindik, zedia kolaborazio oso esporadikoak, ez? Behin hemen, 7 urte beranduago berriro. Eta kontzertu sorta bat zuzenduko du, 4 kontzertu, eta... Asko jota. Batzutan bizpairu edo bakarra izan ditek. Hori da, eta listo, orduan, klaro, harreman hori sortzea, ez da erresa, hala ere, ez da dudaik Marina Slopen kalitateaz eta talentuaz eta lanaz, ez da zalantza minimoik ere, nahikoa meritu egin ditu honezkero, begisak eta belarrisak ditu norrek ikus dezake, eta gaur egun da Sao Pauloko eta Baltimoreko zuzendari titularra. Bat faltan, bi, hala. Bai, eta hori, hau da, veteranuetakoa. Pieza honek ja pixkat ezberdin sonatzen du, ez? Europa hua ematen du?
Erritmo geixei, ez? Bai, badauka hor. Latinoamerikarra da pizau. Guapango deitzen dago. Eta dago zuzenduta Alondra de la Parraren eskutik. 1980koa da, emakume hau, Mexikon jaiotakoa. Mexikarra. 20 urterekin hasi zen, eta honez gero 100 orkesta ezberdin baino gehiago zuzendu ditu. Ai, ez nada. 100 orkesta baino gehiago, hori pila bada. Asko dira, bai. Pila bada. Eta kontuan izandik, gaztea dela. Hori da, mundu oso horretan. gaztea da. Bai, hasi zen 2000 urtean zuzentzen ez izan, eta 23 urtetan 100 orkesta baino gehiago zuzendu ditu. Ja, urtean 4-5 orkesta ezberdinekin kolaborazioan aritzea. Hori asko da. Eta lan asko dago, orkesta batekin kolaborazio bat egiteko, zuzendariak egin behar duen lan ikaragarria da. Bai. Ez da, banoa aruntza gazki bat hartu eta zuzenduko dut. Ez, lan asko dago horretik. Lan asko dago horretik, Claro. eta bai. Eta, kolaborazioen artean, Sao Paulo, Paris, Londres, Zurich, eta, egunak ez ditugu zango, baina bai, pila bat daude. Eta gaur egun da, Queenslandeko Orkesta Sinfonikoko zuzendari nagusia. Alondra de la Parra, adibidez, oso kritikatua izan da urte askotan, oain ja, digamos, bere izena egonkortu inda, zirkuituan, ez dakit nola zen, bere famaka, bere Estatus moduko bat hartu. bere estatusa dauka eta bere izena hain du, baina hasiera baten asko kritikatu zitzaion, ze antza oso ekspresiboa da bere zuzenketa lanian, eta ematen du sarri dantzatzen dagola. Osa, asko bizitzen du eta fizikoki transmititzen du hori, dantza hori gaizkiago. Pertsona batzuntzat, edo rantzioenentzat, ez da lan ortodoxoa, ez da lan zuzen bat, eta hori guztia ordea, antza ematen du zuzentzeko beste teknika batzuk edo beste modu batzuk bere erantzuna edo bere maitzare badaukatela, eta horregatik zuzendu ditu orkesta baino gehiago, ez dago besterik. Hau askotan gertatzen da, iristen da norbait gazteagoa, egiten ditu gauzak modu desberdin batean. Zaharrenek, normalian oso erreakzio txarra ukitzen dute gauza hauekin, eta bai, oso kritikatua izan da, urte askotan, baina ja dagoneko bere estatusa eta bere izena dauka. Bueno, azkenean lortu behar da, orkesta zuzendariak lortu behar duela transmititzea orkestari, gida patroi batzuk, nondik joan behar dugu, zein den batetik noski tempoa, dinamikak, espresioa, lanketa sakon badago horren guztiaren aurretik orkestak hori guztia sort dezan, eta gero, kontzertu baten momentuan, zuzendariaren lana, gehiago da oinertuta aurretik egindako lan horretan guztian momentuan, baina hala eta guztiz ere, erramintak guztiek balio dute, ez? Zerbait, hori da, iritzi personal bat, zerbait transmititzerako orduan, eta gorputz mugimenduarekin zuzentzeko gai balimazara, hori duai bada, kasu bestek ez dutena ere. Bai, eta, baina gero baitxa, eskain beste eskola ezberdin egongo diaz, eta Europak kasu hontan pixua handia dauka, zuzendaria handizenak edo Europarrak izan dira beti, behaien eskola oso modu batekoa. Ortodoxoa da. Orduan, baten badator, gaina beste herrialde batetik, emakumia, gaztia, behak nahi duna etxen. Bai, batzen dira, machismoa, batzen da rasismoa, klasismoa, dana batera. Orduan, baina esate izuete, gaur egun Alondrak ez dauka, ez dakit nola esan. Ez du inork ez tabaidatzen. Ez, hori da. Emaitzak hor daude. Hau, instrumentistekin ere... Baina bakiz zertan graziosona. Dudamel etxeizki gauza hauek hainbeste kritikatu. Eta Dudamel venezolanoa da, ez? Eta baita ere oso energikoa da, bere zuzenketa moduan, ez dakit, baina bere etxeizki hainbeste gauza kritikatu. Por qué será? Aipatu dugu beraz, kontzeptu ezberdina daudela hor, machismoa, rasismoa, ismo asko juntatzen direla, eta noski batzuk eta bestea juntatuta ere gehiago. Esan barra nizun baialen, instrumentisten artean ere badela, ez? Instrumentistekiko eztabaida bat, ez? Badaude instrumentista oso espresiboa, gorputz mugimenduan, akaso ortodoxia hori eta teknika zurrunena alde batera pixkatu zezaketenak, eta beste batzuk oso zurrunak direnak, instrumentu bakoitzaren keinuaren exigentzian. Bai. Eta hori izaten dira eztabaidak, ez? Bai, ni pertsonalki neritzait gustatzen gehiagin mugitzen den instrumentista bat, baina distraitu ditzen nagoelako. Osea, da zerbait pertsonala, etzait iruditzen okerro beto iten dunik. Egia da, begiak izten baldin baitut eta entzuten deten ez baldin bazait gustatzen, berdin ditela mugitzen dagon edo geldi dagon. Eta alderantziz. Hori da, osea, berdin dit. Baina nahi bisualki konkretuki da zerbait ez zitena hainbeste gustatzen. Ordea,
emaitzak hor baldin badaude, osea, teknikoki bikaina baldin bada, nahi duna espresatzea lortzen baldin badu, eta musikalki zerbait kompletoa baldin bada, muitu dadia, nahi duen dana, ez dakit nola esan. Osea, hor dago, izenak, kagoela letxe. Keniki esan behar du, baina ez da, Keniki. Pianista, oain ezin duna pianoa jo, Keith Jarrett. Hori da, Keith Jarrett. Keith Jarrettek ematen du beti pianoai maitasuna egiten dola, osea, pasada bat. Pasada bat. Pila bat mugitzen da, nahi urduri jartzait. Osea, onartu berdet. Oain, zer da honena diskoak alditutela entzun da, diskotan ez dut ikusi. Hori da. Ta jazta. Orduan Keith Jarrett musikari bezala ez da diskusiorik, egon dia zen pianista honenetakoa dira, bai jazzeko da bai klasikokoa, eta hori bai pila bat mugitzen da. Bueno, hain jaz, baina bai pila bat mugitzen da, así que Bai, kalitatea hor baldin badago, berdin dio. Bai, ez dakit ziur oraintxe esaten, ez dakit infarto zerebralak edo olako... Bai, paralisis moduko badauka. Bai, sortu dio. Bereziki ezker eskuan eragiten diona, odan dute gertatu zenean, bai ezatu zenean, hainbat pianistek esan zutela ez, jarrai dezala eskuinarekin bakarri jotzen. Bueno, eta nos dan 1000 vueltas a todos. Baina tira, bai horre, juntatu genituen hainbat pianista, euren iritziak eta botatzeko, eta, Keith Jarrett gazte ezagutu zutenetako batzuk, eta pixkataren evoluzioaren inguruan, eta, ingen olako, Jose Rasenperenarekin, eta Juancho Zeberiorekin, eta olako analisi bat, edo menaldi txiki bat, Keith Jarretten agur hortan, eta gogan dut horietakoren batek esaten zuela hori, ez jarrai dezala eskuinarekin. Rabelek daka piano kontzertu bat ezkerreskurako bakarrik. Eta pasada bat, kontzertu hori, pasada bat. Eta izan zen, omenaldi bat, bere lagun bati, lehenengo gerra mundialian eskubiko eskua galduzuna. Eta orduan nintzion kontzertu bat ezkerreskurako. Eta pasada bat, orduan, bai, jarraitu ez dela, baina gero baita pentsatzen dut ez dela erresa pianista bezala onartzia zeure erramiten euneko berrogeta marra falta zaizula. Orduan, hor ere animo kontuak egon berko dira. Psikologikoki gaizean hori afrontatzeko da... Egokitzapen konstante bat ez zure gaitasunetara duela gutxi aipatu nuen nik hemen, nire akordoi maisu izan dako, eta euskal akordeilari ondi izan dako Isidor Larrañaga zendu zen, eta nik bizi izan dutez bere azken urtetako evoluzio hori, eta nola joan zen bera asumitzen etzela gai, digitazio aldetik garai bateko abiaduran, zuzentasunean eta autoexigentzian jotzeko, baina aldiz beste estilo batzuetan eta beste modu batera jotzen, berak lortzen zuela lan askori esker, eskuetan kontrolore eukitziaz, eta glisando askoz gehiago erabiltzen zuen, eta akordeak, eta pixkate... Adaptazio fase bat. Eta egokitu, eta beste pieza mota bat, eta boleroak, eta tangoak, eta igual garai batean, beste estilo batzu jotzeko ere gogoa izaten zuen, eta orain, joan zen ez, urtetan hortara egokitzen, eta gozatzen beste modu batera jota. Baina, eskuerdi, bi eskuetatik bakarrarekin jotzea, hori badan muga bat, eta... Baina batez ere, ez da errexia izan berro nartzen, muga horiek dituzula, eta zure, fizikoki baldintzatuta zaudela, ez da erresa izan berron hartzen, da... Orokorrean guztio izartzaroa kosta egiten zaigu, gizaki hoi, eta... Orduan, humildade hori, eta onartu da, ezin dut, eta beste hori inberdet. Orduan, baina, jarraituko dugu. Arira itzuliko gara, eta badugu beste zuzendari bat ipatzeko. Hau danok ezautze dago zer danez. Konkretuki bertzio hau, Mirga Grazinite barkatu Tila emakumeak zuzendutakoa, Lituaniakoa da. Oso gaztea. Ni baino urte de gazteagoa da. Oso gaztea. Julen adinekoa. Hori da, hori zeta urte oso ona. Nik uste, norbaitek zuzenduko baldin badu lehenengo aldiz Bienako Filarmonikoa, nik uste hau izango da. Bera izango dela? Nere apustu da baietz. Ojo, porra, Apuntatuta, geratzen da. Bai. Nik uste baietz. Baina, espero ekibokarme da beste bat izatea da lehenago izatea, ez? Baina nik uste hau izan daitekeela bat. Zenbat urtean izan liteke gutxi gora bera hori? Urrengo 5-7 urteren buruan nik uste bere izan daitekeela lehenengoa.
Bai, Ze jartzen ona. dago hor 2030 limite bezala jarri dezagun. Nik uste hamarkada bukatu baino lehenago emakumere batek zuzenduko du eta izantekotan hau izan daiteke. Hor geratzen da. Nik uste. Horretarako ezaugarri bat behintzat betetzen du, eta da Bienako Orkestra Sinfonikoarekin, o Filarmonikoarekin harremana izan duela dagoeneko Mirga Eta izaten Grazinik. jarraitzen duela. Osea, hau da, seguraski, Bienako Filarmonikarekin gehien harremandu dena. Naiz eta zelako gaztea den, osea, oso gaztea da, oso gaztea. Mundu klasikoan eta orkestra zuzendariaren figuraren Bai. haunditasun horretan, 36 urte oso gaztea da. Bai, eta gainera batez ere eukidula karrera meteorikoa esaten dana, ez? Osea, ja 2016an, oain dela 7 urte, zenbat urte zenituzten zuek? Oain dela zenbat? 7 urte. Berak 30 egingo zituen. Ba, hori. 30 mugon. Ba, Inglaterrako orkesta ondienetako bat zuzentzen zeon honezkero, Birminghameko Orkesta Sinfonikoko zuzendari nagusia, eta Birminghameko orkesta garrantzitsua da, ze gaur egunian famatuak diren zuzendari, gizonezko zuzendari asko eman ditu, ba, Simon Rattle adibidez, eta orduan, ba, bueno, kasu hontan lehenengo emakume titularra da, orkesta hontan, eta orduan, ba, bueno, digamos, bide zuzena da makila, ez? Edo karrera aletik eta profesionalitate aletik ate gehien ireki aldizkiona. Da, Mirga pixkate berezitxoa da, ze usteet dela bakarra ez dituena instrumentu ikasketak lehen da bizi. Osa, da, zuzenean zuzendaritzan ezidena, eta hori nahiko arraroa da zuzendarien artean. Gehienek zerbait jo dute lehenago, edo lizentziatu egin dira interpretazio karreran, ez, askok pianoan, beste batzuk biolina, ez, baina bai, hau da bakarra, hola, gutxienetakoa ez daukana instrumentu ikasketarik lehenago. Horrek ez du esan nahi ez dakienik jotzen pianoa edo beste dozein instrumentu, da ez dela lizentziatu hortan, besterik gabe. Bai. Eta hori, koru eta orkesta zuzendaritza ikasketak ditu. Eta kolaborazioa, Berna, Salzburgo, Los Angeles, Viena, Berlin, Seattle, San Diego, Nova York, Paris, Philadelphia, eta venga, mapa bat atatzen bali madeu, seguru batza jarri hor da, hortxe onda, fijo. Orduan ba hori, oso karrera oparoa dauka emakume honek, eta nik uste, hori, Bienako Filarmonika zuzentzeko, osea, urte berri eguneko kontzertua zuzentzeko, lehenengoa izan daitekela. Oian era postua, baina, bueno, agian ez. Bueno, betetzen bada, txokolate beroa zuretzako. Txokolatea jandez egizu? Bai, beltz-beltza. Beltz-beltza. Euneko 80 gorakoa. Onena. Hoi da. Rafa Gorrotxategi izango digu presta dezan. Oinik badakat, etxian. Oinik, ez dut bukatu oinik. Rafa Gorrotxategi referente bat, txokolate munduan, eta tope, ona. Eta batez ere, maila hondiko txokolatearen munduan. Bai. Eta Mirgak dauka errepertorio berritzaile handia. Da, baita Londra, lehen oipatu duguna Londra de la Parrak eta Mirgak, sustatu dute kanona ditze zaiona repertorio tipikoa, ba, jo que Borsak, Beethoven, Mozart, Berlioz, Stravinsky, da hau denak oso jota daude, eta hainaiz asko uzten tartetik, osea, pila bat hainaiz, jo que Grieg, hau denak oso jota daude, eta beraiek sustatzen dituzte repertorio berriak, konposatzaile berriak, gaur egunekoak, 20. mendean pixkate apartatuta ondia zen beste asko, eta konkretuki Londrak, lehen azaztu zaita aipatzea, Latinoamerikako konposatzaileak ekarri ditu estenatokira, eta Mirgak, pentsatzen dut gehiago nordikoak eta hori guztia, porque gertuago tiktokatzen zaio, ez? Baina bai, gazteak dira, begirada desberdina daukate, eta ideia ezberdinak dituzte. Orduan, klaro, ez dakit, erakargarriago dira, baita ere ikuslegoarentzat. Azkenik, beste izen batzuk nahiko nituzke aipatu, Simon Young, hasieran aipatuetena, australiarra, Barbara Hannigan, dala crack bat, baina kristona, sopranoa, burutik jota dago emakume hau nik uste, ze iten ditun gauzak oso zaila dira. Inma Xara, dela Amurriotarra, internazionalki bere bidea euki duena, baina, leheno egunga komentatzen, azkeneko urtetan pixka bat desagertuta da bilena, baina bai, hor dago Inma Xara. Eta nazioartean olako mugarri batzuk lortu dituen, asko Vatikanon zuzendu duen hori da, bai, 2015an uste dut, bai, olako zerbait. Bai, nik inguru hartan entrevistatu nuen, eta momentu epikoa izan zen, claro. Harentzat, eta,
emakume askorentzat. Esango nuke euskal emakumezko zuzendari bakarra nazioarteko zirkuito Hori da. profesionalean edo aritu dena. Hori da. Pentsa bai. zertaz ari garen. Ez da gutxi, bai, jarraitu ez dagoen. Joan Faleta, Jian Zhang, Susana Malki, Alice Farnham, eta gehiago ere badaude. Gero, aipatu nahiko nuke, Euskadiko Orkestra Sinfonikoan, aurreko denboraldian, 3 emakumek zuzendu zutela, kolaboratzaile moduan, baina aurtengo denboraldian, ez da egon emakumezko zuzendaririk. Eta historian zehar oso gutxi izan dira. Beraz, ez daukagu bien arazo beharrik. Titularrak bat behar, eta kolaboratzaileak, hori aurreko denboraldian, 21-22 denboraldian, hau da, umeen kurtsua bezala, irailetik ekainera dijoana, 3 emakume aurreko urtean, konkretu izenak esango ditut, Gemma New, Ruth Reinhardt eta Anya Billmeier, eta ordea aurten baterez. Orduan, pentsatu nahi dut, 23-24 denboraldian, zerbait aktualizatuko diala, edo ez dakit noiz kaleratuko duten abonorako informazio guztia, baina gustatuko Adigongo gara, bai. Gustatuko zitzaiten zerbait ikustea. Tartetxo batean bada ere horri heldu behar diogula, etxekoari ez, nola baite jarraipena egiteko, bai, ikusi dugu zer gertatzen den beste. Eta solistak aurten, hola begiratu bat inun nola pixka gainetik, eta solistak zeuden dozena inguru, 2 edo 3 emakumezko. Etzean erdira iristen ez dara. Orduan, Pentsa, horre badaudez, gaur egun zirkuito profesionalean orkesta zuzentzen ari ez diren, baina zuzendaritza ikasketak egin eta, orkestak tarteka zuzentzen, orkesta eta bandaren arteko dantza horretan, iniz lehengo baten Judite Monterorekin aritu ginen hartan, aipatu Judit ari zela, zuzentzen Hernaniko banda. Zumarragako bandako zuzendari nagusia da Ane Legarreta, horri ere orentxe hainbat opera eta zuzentzen ibili da, orkestekin olako kolaborazioak egiten. Irune Martínez de Santos Villa, Maite Aurreko Etxea, hor badira ez, bide hori egin nahian da biltzan hainbat emakume, gutxi dira, ez dira gehiegi ere zuzendaritza ikasketa goi-mailakoiek burutzen dituztenak, eta honek azalpen ugari ditu, tartean jakitea zen mundu komplikatu eta zen maskulinizatua dan, baina bestetik lehen aipatu dugu Maialen, kontserbatorioetatik eta musika eskoletatik zenolako jarrera matxistak bizi dituen emakume batek, hori ere kontuan auki behar da. Zuzendaritza ikasketa konkretuki azkeneko 10 hamarkadan edo aktualizatu dira. Alegia, adibidez, Espaini mailan konkretuki ez baldin manabiloker, Oviedon, Donostin, Madrilen, Bartzelonan, eta agian Granadan. Ez nago ziur, aurrekoek seguru, baina azkeneko ez nago hain ziur, bertan bakarrik ikasi daiteke zuzendaritza. Adibidez, Iruñan ezin daiteke ikasi. Eta orain gradu bat da zuzendaritza, baina orain dela urte gutxi arte, zuzendaritza maestroarekin ikaste zenun, alegia, zan irakasle pupilo harreman zuzena, eta... Eta zer gertatzen zen hor? Gizonak aukeratuko ditula. Batez ere, ez direlako emakumeak aurkeztuko. Horrez dago emakumerik, zertarako jugo naiz horra. Eta aurkezten zena, begira dago anekdota kurioso bat. Herbert von Karajan, ezagutzen dugu? Bai. Vale, da 20. mendeko... Enuke bere bizitzari buruz gauza handirik kontatuko, baina ezagutu bai. Nik ez da ezpentsa, baina 20. mendean egon den zuzendari famatuenetakoa, ez bali bada famatuena. Ze pixka zen nola celebrity puntu batzegan. Gizon hau, izan zen lehenengoa 83an, bai, Berlineko orkesta sinfonikoan emakume bat sartzeko gogoa sartu zitzaiona. Lehenengoa, klarinetista bat, 20 urtekoa, eta onartu zuen orkestaren barruan, a pleno derecho, de solista eta hori guztia. Emakumeak aguantatu zuen 8 hilabete bere lanpostuan, ze bere lankideek, orkestako beste kideek, jazarri zuten akosoa eta mehatxua eta hori guztia jasangitza izan zen emakumeko itxabantzat, eta utzi intzun Berlineko sinfonika. Ordea, gero bakarkako karrera oso paroa garatu zuen, ondia zen historiako klarinetista onenetakoa bilakatuz. Baina jakintza zuen nondik gato zen. 83an egon zen lehenengo saiakera eta 8 hilabete aguantatu zuen emakumeak. 20 urte. 20 edo 23 urte horrelako zerbait. Oso gaztea. Beraz, pentsa zer den zuzendari izaten saiatzea.
highest security grade. Birds on the wing, double you see, snakes in the grass. Rattle, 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 Zer da entzuten ari garen, no, Maialen? Misterios de lo macabro. Ligeti. Eta da Barbara Hannigan abesten. Da zen zuzeneko guapuenetakoa. Ikusi, YouTubeen dago guapu. Osa, guapísimo. Ba, agurtzen joan marko dugu, ez dakit azpimarra egin nahi dute duzun, Maialen baute den horre airean geratu zegoen osnarketaren bat, egia esan batzuk egin ditugu, A ber, jarriko eta adibide bat. Dudamel 37 urtekin izan zen gizon gazteena urte berri eguneko kontzertua zuzentzen. Eta Leno Froschauer nazkagarri honek esan zuen oin dela egun batzuk, 10 urteko harremana behar dela, orkestarekin, eta hori eta bar. Dudamelek bazeukan 10 urteko harremana, konkretuki post-kontzertu, 10 urtetan. Desenteko salbuespena iruditzen zait, baina, klaro, Dudamel ez da europearra. Eta hor puntito badago, ez? Progresiboak gara, europearra ez den eta txuria ez den gizon bat ekarri dugu podiora. Lehen ere aipatu du, Gustavo Dudamel venezolarra dela. Hori da. Nik ez dut inoiz jarriko zalantzan Dudamel Jesukriston zuzendari ona denik. Inundik inora. Baina serio Mari Naslopek ia 40 urteko karrerakin bere bizkarretan ez dakala merito profesionalik bienako urte berri eguneko kontzertua zuzentzeko? Arra jotzen, no se. Oidan ere hausnarketa, esencialmente. Orduan hoxe. Sin más, mundu injustu baten bizigea, eta injustizia gertatzen dira, ez dago besterik. Ba, Maialen Tellabide, dagoeneko arratsaleko 6ak hortxe bueltan dozkago, asteburua badator, aspaldiko partez lehen asteburu arrunte edo normal xamarra. Bai. Eta Bazan garaia. Eta goza ezazuzuk ere asteburua, baita gure entzulek ere. Julen Goikotxe arbe gozozu astelenera arte. Ondo izan, asteburu hona izan. Zu Maialen datorren ostiralera arte. Ai, bale, primeran, urrengo ostiralera arte. Urrengoa, edo, uste urrengo erazte, bai, nago ziur, uste dut baietz. Etxengo dugu astean zehar. Eta zuri entzule plazar baduzu, astelenean 4 eta 5 emaintxe izango gara, naiz irratien, bigarren kafean, eta oraintxe egokitu zeigu, iaia hausaz, Rachmaninoffen rapsodi hau, askorik ez izue gutziko, ze 6ak hortxe bueltan datoz. Izan ondo, aio! Keep calm and bigarren kafea.
Baita ni ere. Vaso batzuk. Dejo aquí vasos y ahí, tuli, lo que queráis, todas las veces que queráis, aquí tenéis. Bete azule ere bai, mesedez. Sartu handio kablean zean. Banoa, Zigaratuet oso old style. Este es lo mismo que usaban el piano a la mañana, ¿no? Sí. Pero vamos a probar, igual te va a coger bombo aparte. Sí, se queda un poco atrás, pero está guay el rollo ahí. O sea, está como muy orgánico, muy natural. Vale. Para este rollo creo que está guay. Vale. Normalmente si no hago bombo, caja y un aéreo, pero es que mola un montón así también. Zaptu. Como jarrillo, ¿vale? Aquí. Anoche así, por la noche. Mira.
sido Paul. A mí que me registre. ¿Queréis que lo hagamos con metrónomo? Eso nunca ya. Y odia que te. ¿Qué? ¿Y qué? ¿Se ensayó? Me odia ensayar. Odio ensayar cuando no hace falta, obvio. Cuando hace falta, sí. Yo odio ir a ensayar y que la peña no haya estudiado. O sea, estudio cine en el local, se estudia en casa, se ensaya en el local como con niños, tío. Eso sí que me pone, pero a mí ensayar me mola. Hay que hacer creo que hay que ensayar, pero sí, a veces, hostia, y eso, llegar y... Ay, yo es que no me he mirado... No, tío, pues, muy bien, pues, me voy, la semana que viene quedamos, ¿no? Una cosa es que no consigamos empastar en algo que en este break nos caemos o que en esto no sé qué, pero este rollo de... No, es que no me lo he mirado, muy bien. Vale, Takano un mate. Han libre la olla. 110 puede ser la de esta. Vale. ¿La tocamos una vez? Sí. Mientras... Sí. Y quitándole tranquilos porque... Desde que entramos todos, ¿no? Porque siento yo. ¿Pero podemos hacerla entera? Sí. 1, 2, Arrascamela 2.